gure babesa eta gure elkartasuna adierazi nahi diogu herri katalanari, esateana Kataluniarekin gaudela momentu honetan, demokraziarekin gaudela momentu honetan. Pentsatzen dugu, erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen duen eragile orok, posizio oso argia eduki beharko lukela Kataluniako erreferendunarekiko. Babes, oso argia eman beharko liokela erreferendun horri. Bigarren kontu bezala, esateana, Katalunian gertatzen ari danak, eragina daukala nola ez, gure herrian ere. Bi herri, bi errealitate desberdin, baina, aira bat, antidemokratikoa den estatu baten parte gara. Erabakitzeko eskubidea ukatzen duen estatu baten parte gara. Horregatik, bueno, ikusten duguna da, momentu honetan, Katalunia 1978ko erregimena auzitan jartzen ari dela, eta Euskal Herrian ere gai izan barkeak genukela bigarren fronte bat irikitzeko estatuari. Aldebikotasunaren apologia egiten jarraitzea, bada modu ezkutu bat prozesu soberanistari, burujabetza prozesuari uko egiteko, burujabetza prozesu horri ez ekiteko. Errealitate edo egoera honetan, ba, mobilizazioaren beharra aipatzea, ezinbestez ikusten dugu jarraitu behar degula mobilizatzen, bai, Kataluniar herriarekin elkartasunez, baino jarraitu behar dugu ere mobilizatzen, hemen bultzatu nahi dugulako, ba, burujabetza prozesu bat ere gure herrian. Horretarako konbokatu ditugu lau herrialdetan konzentrazioak datorren ostegunerako. Hemen aipatzekotan Eusko Jaularitzaren jarrera eta EAJ-aren jarrera, bueno, argi eta garbi ikusten da Urkulluri ez zaiola batere gustatzen Katalunian gertatzen dena. Guk euskal langileriari esaten diogu hori kalera irten bihar garela, errepresioa bertan bera utzi behar dela, erreferenduma babes guztia ematen diogula, eta bai Urkulluri eta bai EAJ-ari bi hausnarketa. Bat, berak baiek esan zuten ustelkeria ez duela inabilitatzen PP haiekin akordioak egiteko, akordio politikoak egiteko. Eta egiten dituzte akordioa. Gure iritziz, oso txarra. Galdera da, orain, egin behar dioguna, bai Urkulluri eta bai EAJ-ari da, ea inabilitatzen duen indarrean jarri duten errepresioa. Errepresioa erabiltzen duenarekin, ezin da onartu inolako akordiorik mantendu.